Grafikoki adierazi behar dugu funtzio hau, fx bardin lauken x lau baino txikigua edo berdina bada, xken lau, x lau baino handigua bada, aztertuko dugu funtzionen jarraitasuna, baita ere z artetan da gorakorra eta beherakorra, eta idatziko ditugu baldin badauzka bere maximo eta minimo erlatiboak. Grafikoki adierazteko, betiko moduan, ardatza jarriko ditugu, eta puntua kokatu. Arditzakegu tarte hontan dauden xak. Esate baterako x lau denean, bat, bi, hiru, lau, funtzioa izango da 0, hau da, aige hartzen goiko adarra ibardin lau ken x, aigea hau irudikatzen. Esaten genuen x lau denean idela 0, beraz, hemendikan pasako da, puntu hontatikan, x 0 denean, i izango da lau, bat, bi, hiru, lau, pasatzen da 0 lau puntutik, orduan gutxi gora bera, badakigu nola izango den funtzioa lehenbiziko adar hontan. Ezkerraldetikan limiterik mugarik ez du. Ikus dezagun, bigarren adarra, aigea irudikatzen iberdin x ken lau. Tarte hontan. X lau denean, lauken lau 0, berriro puntu hontan gaude, x bost denean, funtzioa da bostken lau bat, x 6 denean, funtzioa izango da bi, bueno, eta honen adierazpen grafikoare ikusten dugu nolakoa dan. Funtzio hau irudikatzeko edo funtzio hau irudika dezakegu lapitza paperatik edo kasu hontan pantailatik hilo gabe. Hau da, funtzioa beti toki guztietan, x guztietarako jarraia da. Orduan jarraitasuna izango litzateke R, hau da, x guztia. Saltoak nolabait esateko ez ditu ematen funtzio honek. Gorakortasuna eta berakortasuna ere nik uste argi dagoela, kasu hontan. Funtzio hau gorakorra da, lautik plus infinitora. Eta beherakorra izango da minus infinitotik lauea. Funtzionek ikusten dezuen bezala ez ditu maximo erlatiboak, baino minimo erlatibo bat badu. Minimo erlatiboa dago x bardin lau puntuan edo nahi badezue puntu hau da. Eta puntu hau da, hain zuzen ere, lau 0, x lau, i 0. Minimo erlatiboa da, z, pasatzen da berakorra izatetik gorakorra izatera.